jardunaldi honetan komentatu duena izan da herritarren parte hartzearen inguruan, azkeneko urteetan egon den esperientzietatik edo abiatuta pixkat nire ondorio batzuk edo irakaspen batzuk eta horiek konpartituta eztabaidatu ditugu. Bereziki azkeneko urteetan ja indar hartzen ari den parte hartzea edo hortik urrats bat eman da lankidetzazko gobernantzaz hitz egin dugu. Eta hori gaur egungo jendarte honetan eta ditugun balintza sozialekin eta nola egituratu daiteke, maila politikoan dauden botere harreman eta harremantzeko modua kontuan hartutare bai, pixkat lankidetzazko gobernantza hori ze gako dituen, zerri eskaini bartzaion arreta eta pixkat horren inguruan aritu gara. Bereziki hori, nolabait herritarrak eta erakunde politikoen artean egun dagoen distantzia hori nola murriztu eta nola komunitatea indartu, azken finean herritarrak berak parte hartze politiko hori modu konstienteagoan eta sendoagoan egiteko. Oñatin zinegotzen moduan indako ibilbidean, bai partaidetzan eta kolaborazioan darremanetan oinarritutako gobernu eredu bateruntz egindako ibilbidean urratsak partekatu ditut eta bertan ikasitakoak eta bertan identifikatutako gako nagusixen berri emundot. Gaur, herrigintzen dinamikaren laugarren saioan parte hartu dut, eta bertan azaldu dut, zer izan zen anitzen sarea prozesua. Anitzen sarea prozesua, Lasarte Oriako udaletxean 2011-2015 legegintzaldian EH Bildu alkatetzan izan zenean abian jarri zen prozesua izan zen. Herriko aniztasuna saretzeko, herriko eragileen indarra eta potentziala balioan jartzeko eta aliantzak eta sinergiak eraikitzeko asmotan. Eta batez ere, anitzen sarea prozesuaren bidez, aditzera eman genuena izan zen, zenbaterainoko balioa duen partaidetzak, udal politikak aurrera eramaterako garaian.